bat ikusi behar ditugu Google marrazkia, bai, hemen nahiko altxatu dago berria gehiago ematen badigu hor dugu Google marrazkia, bai, gutxi erabiltzen dena, edozein artxibo bezala, klik egiten dut eta sortzen dut berri bat, hemen goitien tituloa jarri beharko nuke, ez dut egin behar beste badia baitut batzuk eginak, hemen badut oinarri bat, bai. Google marrazkiak, bale. Egin behar dutena da testo bat sartu eta irudi bat. Irudia sartzeko txertatzen ematen diot, irudia kargatzen aldut ordenagailutik, aitzinetik deskargatu duten imagen batea, edo badutena, baitere bilatzen aldut, bai, edo zein bilaketa normal bat egiten du, Wikimedia, baimen guzia batuela, joaten niaiz oinarrizkora eta arrastaka eramaten alko nuke, bai, nahi duten dokumentura, bai, kaso honetan Google marrazkia eta hor uzten alko nuke. Bertze bide bat ere bai baduguna da bilatu sarean, bai, baina hemen ez dira beti agertzen berdinak, gazteleraz egiten badut, beti izanen dut euskera baino aukera edo imagin gehiago aukeratzeko, bai. Zer behar nun, hemen agertzen zaizkiten irudi guztia jakin baimen aldetik arazorik ez dutela izanen, bai, hau de bentaja erabiltzea irudia bilatu sarean baino dokumentu barretik, hau da berdina da edozein Googleeko edozein dokumentuekin, bai aurkezpenak, bai dokumentu testuak, bueno. Ja, baduten ere argazkia, eta orai errandutena da testo bat jarri behar dutela, bai, ingelesez dut, eta nini dut euskaraz, bai. Google marrazkiak. Jokatzen aldut ezaguna ditugun bezala, formatuarekin, kolorearekin, tamainarekin, bai, eta helburua izanen litzateke zentratu behar dut, gero nire kajon honetan, hola errexago izanen du dela zentratzea, kentzea Google Drive eta jartzea euskeraz. Ikusten dut soberan dutela tokia, jarri dut hoi, egiten aldut alde batetik edo marrazkia hunditu, bai, edo niri gustantzei gehiago txikitu hauxe, bai, hortxe dut, orduan. Aukeratzen badut testua egiten aldut telebiduna, nahi badut, ikusten dut nola agertzen den mugitzerakoan erditzuen agertzen zaiten marra horrek erran entzun nahiko zentratu egon entzela, bai. Ez dut hartu regla neurtzeko, baina fidagarria da, bai. Uzten alko nukeala, edo nahi dutena da, bakarrik euskaraz jarri hortako aurkezte selekzionatzen dut imagina, eta hemen badut ebaki irudi erraminte ezagun izanen duzue, eta eramaten dut horrelaino, enter eta desagertu zai, bai, eta hoia gero marrazkia kartela egiten alko nuke jarri zentratu xamarra. Nahi dutela euskaraz tardaraz? Eskuinarekin egiten dut kopiatu eta itxatzi, bai, hau mugitzen alko nuke eta orai nahi badut jarriko nuke gazteleraz dibujos de Google, bai, eta hola izanen du nire kartela euskaraz eta erdaraz. Hau izanen da pixka bat lehenbiziko bideoa marrazki Google marrazkitara sartzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.